Atenzion, atenzion, bilbotar guztiok, mozorro lehiaketa mundiala antolatu dugu. Non? Trikitraka trikitroneko geltokian. Noiz? Gaur bertan! Mozorro lehiaketa! Gaur bertan, eta hemen! Juhu! Ja badabadu! Jaupa, Bilbo! Atxalde ondenoi! Apa, kuadrilla! Zerrik esko politzak, moñoño atxeretik. Aizue, Maitane Pepito, ikusi alduzue txiribiton arlote hori? Ez, tarrastuik ere. Ez da inon azaltzen, ez da dit? Ba, zaila da kankai hori ondo ezkutatzea, Eta zuez, ikusi aldu inor, 500 kiloko oiazko erraldoi hori, Mok, mok. Mirri Melontzio. Nik uste dut badakidala nork idatzi duen hau. Nire ez melontzio, Eta txibiton xandia du. Stop! Txiribiton, irten adi hortik, korrika batean gaina, balekumea. Babolio! Kaixo, haurtxo maiteak, zer modu zaudete? Eguzki lore andereñoa naiz, Euskal Herriko lorerik xarmantena. Polita naiz, ezta? Nire usainona lau haizeetara zabaltzera etorri naiz. Usaintzen duzue? Ez? Ez duzue usaintzen? Itxaron momentu bat. Eta orain? Ez duzue usaintzen, Demontre, seguru ezetz? Ba hemen jartzen du argita garbi. Pariseko txakurkakaren usaina. Baina kolonia honek ez dauka usainik. Eta mozorro honek ere ez du esertarako balio. Baina lasai, itzuliko naiz. Gora kakuzai! Gora! Kaixo, zalduntxo gazteak. Ba aldakizuen nor naizen? Ai, nor naiz ba? Begiratu ondo nire ezpata, nire koroa, nire portea. Nor naiz, Errege handi bat naiz, bai noski. Arturo erregea. Mai Borobileko zaldunen erregea. Arturo.
Enbido! Lau gilego, hor dago! Aizak mirri, nien aukarta xistrin bat, Ni errege handi bat naiz, Arturo erregea. Errege, asko jota, zaldi baten antza daukak, Zaldia ez, zalduna. Ni pentsar, xalduna eres, astoa! Aizak, eta hi nora izi ba, txankete, Amorio, guapo nago, Lehiaketa irabasteko, mozorro presioso aukeratu dute saldagia, Entzun zak mirri mesedez, Arrainik harrapatzen ez duen arrantzale xume batek ezin izango du inoiz ere, ni bezalako errege indartsu bat garaitu. Ixo! Nork esan du arrantzale xumeen aizela? Nork esan du ez dudala arrainik harrapatzen? Begiratzak arretaz Arturo kanguro horrek, Hau dukau atuna, haundia eta tuntuna. Tuntuna ez, txapelduna! Txiribitón, mozorro lehiaketa irabazegin diago! Mozorro, prezosoa. Eta, hau ospatu behar da, kantuz ospatuko dugu. We are the champion, we are the champion. Champiño ya zaete zue bio, bai, champiño ya, eta ez txapeldunak. Jaun andereak, astear dago Bilboko txapelketa mundiala. Prest daude mozorrorik original eta ikusgarrienak, lehiakiderik onenak. Eta hemen izango dira baita, 3 payaso naskaga jatorrenak. Txirri, mirri eta txiribiton. Txapelketa aurkezteko gurekin dago, baita, atxuriko neskarik fin eta pinpirinena. Miss Loretsu. Mimi, 3 point, triki-traka, triki-tron, 0 point. Arratsaldeon Bilbo, eta arratsaldeon Euskal Herria. Ongi etorriak, Arriaga, Antzokira. Gaur, harrituta geratuko zarete, txundituta. Mozorro lehiaketa paregabea antolatu dugu. Eta irabazleak txokolatez betetako bertza erraldoi hori eramango du etxera. Ondo, ezta? Beraz, zar dadila gure lehiaketako lehen partaidea. Arturo errege moñoñoa. Andere xarmante eta liluragarria. Hartzazu nire ezpata eta bedeinkanazazu. Borroka egiten dudan bakoitzean, zuta zoroitu eta zu izango zara nire ametsik goxoena. Bedeinkanazazu lotxarik gabe, printzesa. Arturo
potxolo, barkatu baina ezpata erori egin zait. Ez kezkatu atxuriko dama galanta. Nire burua ohitua dago honelako kaskarreko bortitzak jasotzera. Eta ez alduzu koreografiaren bat prestatu? Bai noski, ikusi orain. Ondo, Pampliñas, puntuazio bikaina lortuko duzu txorakeria horrekin. Zea, dantza zoragarri horrekin esan nahi nuen. Baina, zaude beste pixka bat, beste bat ere badaukat eta. Begira. Ui? Amaitu duzu? Bai. Bestela txorabiatuko naiz. Ederki, orain publikoak txalo egingo dizu. Eta badakizu, zenbat eta txalo gehiago egin, puntuazio altua lortuko duzu. Abrera! Oso ondo! Eta orain, puntuazioa. 1, 2, 3. 7! Oso ondo! Arturo erregia, puntuazio horrekin oso zaila izango da zuk txapelketa galtzea. Baina tira, eseri lasai. Harrigarria dirudi, baina neska honek usain txarra du. Ixo! Jaun andereak, zar dadila orain, gure bigarren lehiakidea. Itxaso guztiak zeharkatu dituen arrantzale fin eta bizkorra, bale guztien etxaia. Zuekin, txankete! Señorita, nahi alduzu nirekin paseotxo bat emaetera etorri? Sentitzen dut, señorito, baina zu ez zara ona paseatzera etorri, lehiaketa irabaztera baizik. Esango aldiguzu nor zaren, mesedez. Ahab, kapitaina, zure esanetara. Moby Dick balea harrapatzeko ozeano guztiak karakatu ditut. Eta eundaka txipiroi, sardina eta marrazo harrapatu ere alajaina. Badakit nola harrapatzen dituen honek marrajoak eta txiripiroiak. Barreak akabatuta. Ispa, teknika ezin hobea xaukeat. Aski da, bale. Ahab, kapitaina, bistakoa da, dantzari paregabea zarela. Señorita, Tori, oparitxo bat, nire arpoia! Ai, eskerrik asko, eta nola erabiltzen da ba? Oso erresa da. Ikusten alduzu kaiku xosomikote hori? Ondo apuntatu, jaurti arpoia ipurdina, eta zest, bere da entzongo duzu, bere garrasia! Bota!
Aizu, kaskajo, denbora mordoa daramazu hemen, eta oraindik ez duzu ezer ikusgarririk egin. Pazientzia, señorita. Pazientzia, zuek ere bai. Gaur, hemen, zuzenean, aspaldian Ibai Zabal Ibaian, Pantxo dabilen, Mobidik, baletzarra, harrapatu egingo du. Segitzen? Txatxu alena, honek saltxitxa batzukin pentsatzen du balea harrapatzeat. Hori sinistea ere. Saltxitxa hauekin lortzen ditu nik piezarik onenak. Pita, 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 pita. Baina, zer da hau? Ai, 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 ai. Baserriko diplodokusa dirudi horret, mirri. Aitzak, mirri. Ire mozorroa egia esan, ez dik asko balio mozorro horrek, baina ire gorila garrapatzeko sistema benetan asko gustatu zaidak. Arrantzale ezin hobean hauk, dudarik gabe. Eta mozorro lehiaketa irabazingo diat, eta baita tripa, txokolate beroaz bete ere. Beno, bai, mirri, begira, neska aurkezleak alde egin duanez, nik eskatuko dizkiat iretzat puntuazioak. Beraz, mesedez, mirriren aldeko txaloak egin. Hasi, baina ez gehiegi. Tira, hori. Arki, Bilbotarra, Eta kategoria. ikus dezagun orain puntuazioa. 1, 2 eta 3. Mirri. Boa, traste xarrori gaizki xabilek eta ez dik kategoriarik nire puntuazio altua jasotzeko. Mirri, arauak argi zeudek. Deus emandik, beraz, 0 patatero duk ire puntuazioa. Horrek esan nahi du, nik Arturo Erregeak irabazi duela lehiaketa, eta nirea izango dela, niretzat bakalik, txokolatez betetako bertza! Berriz ere pagasarriko. Zerbait egin behar dugu aizue, txiribiton deitu, bera indartsua data. Txiribiton, etorri! Baina, inoiz etxibiton, babolio! Jopelas, zergatik ez digu lehenago esan. Hau aldukire mozorroa, motel, abixatze hauen, azenolako sustua eman duan. Eliminatutago, eta gaur afaldu gabe joango aiz oiera. Egia da, zaudete, guk esatean, bat bita iru esatean, izango da, bera neurtuko duen txaloa, ea ba, 1, 2 eta 3! Mira, eta ikus dezagun orain puntuak eta 1, 2 eta 3! Bederatzi! Kakasarra! Traste hori gaizki txabile, gaizki, ez di balio. Bai, Mirri, ni ere erabat harrituta nago,
ni bezalako mozorro ederrak eramanik, baina tira, arauak arau dira, eta puntuazioa ondienak irabazitu. Beraz, Txiribiton, txokolate pertza iretzat, eta egintzak nahi duana berarekin. Aizue, barkatu. Hau alda Bilboko mozorro txapelketa mundiala. Bai, hau da. Bai? Ba, nik ere parte hartu nahi dut. Sentitzen du baino beranduegi da, Gainera, lehiaketa tramposoa izan da. Hau denak tramposo izan direlako, Nik prestatu dut mozorro honena, eta ez diete saririk eman trampa. Mirri, mesedez. Agur. Mesedez, Mirri. Begira, Txiribiton izan da garailea, beraz, berak erabaki dezala persona honek parte hartu dezaken, ala ez. Txiribiton. Zer dio? Usaitxarra? Usaitxarra? Aixue, deskuiduan ez dau intxortako tximalusea izango. Seguro? Tira. Ergelkeriak esaten ari zarete. Nik ezin dut usaintxarri egin. Senyora, galderatxo bat, eta jakina daiteke zergatik nahi duzun txapelketan parte hartu? Nire mozorroa dutxa freskagarriarena da. Eta txapelketan parte hartu nahi dut, txokolatez betetako pertza hori irabazi eta zuekin konpartitzeko. Hori ez da arazoa, Txiribitonek gustora konpartituko du zurekin txokolate hori, Jartzaite mendanak ondo ikusi zaitzate. Emango aldiegu gure txokolatearen gure merindaren apurtxo bat. Ea Txiribito, badi eta hiru. Ui, eman berdean dena eman diogu. Aztakilloak, basapiztiak, erregin hau zuek iskali. Zaude lasain, desente zikindu zaitugu, baina badaukagu horretarako konponbide bat, Bai, nola? Bazuk ekarritako dutxa freskagarria, begira! Ai!